Egunon guzti hori eta ongi etorri. Abendualdiko bigarren igande honetan, Itun Zaharreko profeta handiaren ahotsa mintzo zaigu. Mesiasen etorrera iragarriz eta herri guztiak salbatzera eta gure bihotzak bere aintzazko mezuaren pozez betetzera datorrela esanez. Zutik bada hasiera eman dezagun gaurko ospakizunari, abestuaz jaun ona mundua salbatzera. Jaun ona mundua salbatzera, etorri gugana zerundi. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jangoiko gure aitaren eta Jesu Kristo gure jaunaren, grazia eta pakea zuekin. Bedeikatua jangoikoa, Jesu Kristo gure jaunaren aita. Egunon guztioi eta ongi etorri zenideok Eukaristia ospatzera. Abendualdiko bigarren igandea dugu. Bere ritmoa markatzen du abenduko liturgiak, kandelak piztuta, lehengo igandean bat piztuten gendun, gaur bigarrena, eta besteko dugu kandela piztutzeari. Argi honek indarra du, sugarraren oihartzu, bataiatzailea mintzo da, datorren ari entzun, salbatzailea gertatzen zaigu, promesaren erantzun. Bide prestatzean lokarri, da bakea eraztu. Argitasun honek behar dugu, bizian Jesusen jarraitzaile izateko, askotan okertu iten gera, desbideratu, horregatik barkamena eta errukia eskatzen diogu Jainkoari. Jesus jauna, gure pekatu guztien barkamen iturria zerana. Erruki jauna. Jesus jauna, guztiok bihotz berritu gaitezen nahi duzuna. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, Espiritu Santuaz bataiatu gaituzuna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztiz ona eta gure hutsegitea barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz.
jainko algustiduna eta errukitsua. Lur honetako gauzen ardura ez dezagula eragozpen izan, zure semeari bideak gogotsu irteteko. Eta eraman gaitzazu jangoizko jakinduriaren irakaspenez. Zeure semearekin bat egitera, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Baruk profetaren liburutik. Jerusalem, erantzi doilu eta atzekabetako soinekoa. Jantzi betiko jainkoaren aintzaren ederra. Bildu zure gorputza jainkoak ematen dizun zuzentasunaren zoingainekoz, eta esarri buruan betiereko aintzazko koroia. Agertuko baidie jainkoak zure distira, zerupean bizi diren guztiei. Jainkoak izen hau emango dizu behin betirako. Pakea zuzentasunean, ospea jainko zaletasunean. Jaiki zaitez Jerusalem, igo gainetara. Begira zorbaldetara eta ikus zure semeak. Sortaldetik sortalderaino, santuaren hitzak bilduak eta posturik jainkoa haietaz gogoratu delako. Oinez atera ziren etsaiak eramanda, baina jainkoak aintzatan ekartzen dizkizu, errege gurdian bezala. Jainkoak erabaki du, mendigoi guztiak eta muinoak makurtzea, zulo uneak betetzea, lurra berdintzeraino. Israel lasai etor dadin, jainkoaren aintzak zuzendurik. Pasoei eta usai honeko zuaitzei, Israeli itzala emateko agindu die. Posetan eramango baidu jainkoak Israel, bere aintzaren argiz, bere zintzotasunez eta errukiz. Jaunak esana, Asko lagundu diguzu jauna, agenda pozagu daukaguna. Asko lagundu diguzu jauna, agenda pozagu daukaguna. San Paulo apostoluak Filipotarrei. Senideok, zuentzat otoitz egiten dudanean, pozik eskatzen diot jangoikoari. Zuek laguntzaile izan bai zaituztet, evangelioko eginkizunean, lehenengo egunetik orain arte. Badut uste, eginbide hau zuengan hasi duenak bukatuko duela Jesukristoren egunera arte. Testigu dut jainkoa, zeinen kristau maitasun handiz maite zaituztedan. Eta hau da nere otoitza, gero eta handiago egin dadila zuen maitasun elkartea. Ezagutze sakon eta erabateko zentzunean, onena aukera dezazuen. Horrela, garbi eta ezankizunik gabe, iritsiko zerate, Kristoren egunera. Zintzotasun emaitzez beterik, Kristo Jesusen bitartez, jainkoaren aintza eta gorezpenerako. Jaunak esana. Zutik prestatzen gara evangelizatuko, aleluia bestuaz. Aleluia, aleluia.
espirituarekin. eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa. San Lukasen liburutik. Aitza zure jauna. Tiberio errege nagusi zelarik, haren erregetzaren 15. urtean, Pontzio Pilato Judeako agintaria zela, eta Herodes Galilean errege ordeko zegoelarik, eta haren anaia Filipo Iturea eta Trakoni lurraldean errege ordeko, eta Lisania Abilenen errege ordeko, eta Anas eta Kaifas apaiz nagusi zirelarik, Jangoikoaren hitza etorri zitzaion basamortuan Zakariasen seme Joani. Eta Jordan inguruan guztian bihotz berritzeko bataioa hotsegiten zen, hasi zen, pekatuen barkamenerako, Isaias profetaren liburuan idatzirik dagoen bezala. Mintzo bat oihuka ari da basamortuan, urra ezazue bidea jaunarentzat, zuzendu haren bidezkak, gora daitezela haranak, beheratu mendi eta muinak, berdin daitezela malkarrak, zelaitu lur maldak, eta ikusiko dute guztiek jainkoaren salbamena. Jaunak esana. Eskerrak zure jauna. Gaurko evangelioan lekuak, denborak eta toki zehatzetan jartzen digu hainbat eta hainbat persona, errege, ingurutako erregeak eta bar. Horrelako zehaztasunekin idazten zutenean, esan nahi du horrelakoak evangeliotan azaltzen direnean persona ezaguna direla. Eta momentu horretan irakurle direna ezagutu dezakela, esan nahi du. Beraz garbi gelditzen da, Zakariasen semea Joan nor den, eta aldarrikatzen duen mezu eta mezularia laizter datorrela. Basamortuan entzun du jainkoaren deia, eta badator herrira espero zuten Mesias etorri dela eta berri on bat dakarkiela. Bihotz berritzeko bataioa hotsegiten hasi zen alegia. Joan bataiatzaileak jaunari bidea prestatu egiten dio. Ez da bera Mesias. Eta ez dugu nahastu behar. Garai hartan ez zuten argi eta Joanen ikasleak baziren, baina Mesias etorri zanean beste mezu bat ekarri zigun. Eta askotan gertatzen da gure kristau elkartetan, erlijiosetan, artean, hainbat elizako diren mugimenduetan, gehiago sinisten dutela euren fundatzailearen araudietan, eta eurek duten karisma desberdinetan, Jesusen evangelioan baino, batzutan kontuz ibiltzez badira, horrela gertatzen da. Berdin Amabirjinaren gurtzean ere, batzuetan ematen du jainkosa dela. Joanek garbe daukan noren mezua eta bizimodua aldarrikatuko dutela bere predikuan. Prestatu gaitezen bada jaunaren etorrera, ospatzera, eta gure bizia Jesusen bidean jar dezagula. Guretzat, bihotz berritzera egiten zaigun deia da. Urtero ematen zaigu aukera hau. Eta urtero begiratu behar dugu aurrera pausorik eman dugun lan honetan.
Hortarako eskaintzen digu Elizak abendualdia, eguberrialdia, garizumaldia, paskoaldia. Aldi bereziak dira, sakonena gure kristau zentzurentzat, eta horiek ondo aprobetxatzea eskaintzen zaigu. Honek zer eskatzen digu? Egunerokotasunean, gizartean gertatzen ari diren goraberetan, begiak eta bihotza erne jar dezagula, eta dauden arazoen artean badugu parte hartu, otoitz egin eta kontzientziatu pixka bat ze gertatzen ari den guretik aparte. Abendualdiko gaurko bigarren igande honetan, Europako ekialdeko hainbat mugetan pilatzen ari dira milaka etorkin, gehienak Afrika eta ekialde ertainetik, gerratik eta gozez bizi direlako, etxerik gabe gelditu direlako, ihes eginda. Bere bizitza berri bat bilatzera, famili berri bat egitera. Bielorusian, Ukrainian eta Polonian geldiri daude milaka eta milaka persona geldituta eta egoera txarrean, eta pentsa ezazue horako egualdia baldin badago, zer egingo duten. Guk ere zerbait egin beharko genduke munduko egoera hau aldatzeko. Laguntza eskaini. Badakin norbera bakarrik ezin duela munduko egoera zail hauek aldatu. Baina norberaren dago ere hoiei laguntzea dauden hainbat talde, hoiei laguntzea dauden hainbat talde ONG eta hoien bitartez. Aita Mari esatebako pateretan datozenei laguntzen dienak, zaporeak, errefuxiatuen sukaldetarako jana egiten dutenak, elikagai bankua horretan bialtzen dituzte, material asko hemen asko biltzen dalako, eta Grezian eta abar dauden errefuxiatuei bialtzen zaie. Grezian, Italian, Lampedusan, beti bezala nazioarteko Caritasek, Manos Unidasek ere, dira ONG batzuk, nazioarteko Caritasek antolatzen dituna hartutako emaitzak, eta horiek banatzeko izaten dira leku hauetan. Bihotz berritze ona izango litzake horrelako ekintza batetan laguntzea. Eta gehiago oraindik norberen denbora pixkat horiei laguntzen dedikatu balu. Jainkoagan konfiantza izateko norberak bihotz zabala behar du izan. Horrelako biktimetan dago jainkoa, horren artean beti eta hauei laguntzen direnekin ere bai. Eskadeza egun bada jainkoari, Jesusen jainkoari, etorri behar den Mesiari, lagun daigula bere jarraitzaile izaten. Lagun daigula geure bihotza elkar banatzen eta gure bizitza Jesusena bezalakoa izaten. Hala esan beri. Aitortu dezagun orain, kristau guztiekin batean, Eukaristia ospatzen ari diren guztiekin bat eginik, gure sinismena.
Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, sinisten dut. Atera gaitezen bakez datorkigun jaunaren bidera eta egin dezaiogun otoitz. Zatoz jaunagu salbatzera kantuz egingo dugu. Eleizak poz handiz bizi dadin beti, eta itxaropen osoz siniz dezan jauna gertu duela, egigun otoitz. Zatoz jauna, gu salbatzera. Egiazko pakez bizi geitezen, errukiaren, barkamenaren eta adizkeditzearen bidetik egigun otoitz. Zatoz jauna, gu salbatzera. Jaunak bere etorreraz bihotz hauziak sendo ditzan, eta belaun makurtuak sendotu, egigun otoitz. Zatoz jauna, gu salbatzera. Jainkoaren promesak fede beroz zinez ditzagun, eta beren laguntzaz hitz emandakoak onartzeko prest ager gaitezen, egigun otoitz. Zatoz jauna, gu salbatzera. Gogoan izan ditzagun ere muga horietan, aipatu ditugun muga horietan dauden errefuxiatu guztien premiak eta beharrak izan dezatela besteon laguntzarekin elkar banatu dezagun, ikas dezagun, eta emaiezu adorea eta kemena aurrera jarraitzeko. Egigun otoitz. Zatoz jauna, gu salbatzera. Maitasunean neurrigabea zeran jainko jauna, apalak zure erreinuaren distirak betetzen dituzu. Entzun itzazu gure otoitzak, zuzendu gure bideak, zugana eta beheratu gure harrokeriaren gailurrak, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Liza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Bigun zaitzatela jauna, gure otoitz eta eskaintza apalauek. Eta gure aldetik merezimendurik ez dugunez gero, lagundi ezagula zure errukiak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Jauna gandauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nunai eta betiz, guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu profeta guztiek aintzinatik adierazia, Ama Birjinak maitasun samurrez sabelean ekarria, Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela erakutsia ere. Berari esker pozez ari gera egu berri misteriorako prestatzen, otoitzean, erne aurki gaitzan, eta beraren gorespenetan alai. Horregatik aingeru eta goia aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurra beteri dauzka zure dizdira, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartza zue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza bai da, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza bai da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Ogi ardo ekartzean, zure eriotza degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztudera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu,
Kristoren gorputz eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, gotzai guztiekin, eta zure herria den danakin ere. Oro bat izan gogoan jauna, orain urtebete, mundu honetatik zuregana eraman zenituen Benito Oreka eta Asun Bastarrika, heriotzean zure semearekin bat egin direnezkero, biztueran ere, berarekin bat izan daitezela. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki gaur, Antonio Zudupe, Emili Uria, Gregori Zudupe, Jesus Peña, Jesus Larrañaga, Begoña Larrañaga, Magdalena Odria, Libe Urzelai, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Sofia Juaristi, Margarita Errasti, Jesus Marilete, Cecilio Alambarri, Benita Perribai, Manuel Zudupe eta emaztea Maria Areta eta hildako guztiak harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere irakatziari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeru eta zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordo nahi, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu utzi, tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko dan zai gaudela. Zure dezu erregetza, zure ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, neure pakea ematen. Begira gure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala maiozu munduari, gure herriari eta Elizari pakea, eman batasuna. Erre bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin.
erruki jauna. Erruki jauna. Emaiguzu bakea. Ona hemen jainkoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zorionekoak mai honetara bilduak. Jauna nien. Kristoren gorputza. Amen. Toski badala işte ene Jesus. Jauna nere bihotza deitzen zaitu, Zatoski badala işte ene Jesus. Jauna nere bihotza deitzen zaitu, Zatoski badala izter ene Jesus. Jauna nere bihotza deitzen zaitu, Zatoski badala izter ene Jesus.
Egin dezagun otoitz. Eukaristiako espiritu janari honek, aserik, otoitz egiten dizugu jauna, erakutsi zaiguzu, sakramentu honetan parte hartu dugunoi, lurreko gauzak zentzuz erabiltzen eta zeruko ondasunak maitatzen. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. Eta apaizaren bedenkapen hartu horretik, abez ezaigun ama Eugeniari zeruko ama izar argia. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pospozik. Gure bihotzak hartu itzatzu, zaindu gaitzatzu zerutik. zeruko ama, Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pospozik. Gure bihotzak hartu itzatzu, zaindu gaitzatzu zerutik. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. berenka itzala jainko erruki horra, aitak eta semeak eta espiritu santua, Amen. goazen jaunaren pakea. Eskerrak jainkoari. Igande hona pasa, naiz eta trumoiak eta egon, frente